Zortziak eta hogeita mazazpi minutu, korrikaren ingurukoak izan ditugu nagusi azken egunotan, baina teioka ere badugu beste itzordu garrantzitsu bat, aberri eguna, igande honetan, Iruñean ospatuko du EH Bilduk, eta dagoeneko aurkeztu ditu egitaragua, eta egunaren kokapen politikoa. Inflexio puntua izatea aurtengoa berri eguna, hori da EH Bilduren helburua. Manifestazioaz gain, begiratuko dugu egitarauari, hainbat ekimen kultural ere izango baita. Bai, mota guztietako jarduerak biltzen dituen egitaraua prestatu du EH Bilduk egun horretarako. Ekitaldi nagusia, eguerdiko amabietan, Golemetik abiatu, eta Sarasateko pasealekuan bukatuko den manifestazioa izango da. Baina egitaraua ez da manifestazio eta ekitaldi politikora mugatuko. Goizeko amarretan joaldunak, trikitilariak eta gaiteroak egongo baitira Donibanetik eta Aldezarretik Euskal Herriko 123 herritatik helduko diren autobusei ongi etorria emateko. Eta manifestazioa ere gero musikak eta dantzek hain zuzen ere Iruñeko kaleak hartuko dituzte berriro ere. Arratsaldean Gaztelu plazan egingo da eskaintza kulturala, 5:00 hain zuzen ere Afrikans taldeak dantzari nigeriarrek lagunduta ikuskizun bat eskainiko baitu. 6:30 berriz Makonaken kontzertua egongo da eta iluntzeko 8:00 Jotak eta Larraina dantzariekin emango diete bada amaiera egitarauari. Horretaz gainera esango dugu Hamburguen plazan txikigune egongo dela arratsaldeko 4:00 berriz 6:30. Bueno, ba, berri egunaren ingurukoak aztertzeko, gaur gure artean Bakartxo Ruiz, EH Bilduren bozeramailea, Nafarroko parlamentuan, egunon Bakartxo? Egunon. Berehala, berehala berri egunari begira jarriko gara, baina aurrez, izan altzeruen atzokoan, Donostian egoteko aukerarik. Nuen izan, eta inbidea sanoa pasanoen, izugarrizko giroa egon zelan zematen zelako eta ala ikusi nuen sareetan eta gaurko prentzan ere. Ala bai bertan egonetzenak ere ikusteko moduko eguna eta irudiek ala erakuste dute, eh? Atzokoa egun handia izan zela Donostian. Mezuari dagokionez, euskara ez dela daukagun zerbait, garen zerbait baizik. Carmele Jaioren mezutik hori nabarmendu dugu etxe honetan besteak beste, mezuari dagokionean, eta horixe, azken batean euskara garela dioen mezua zer iruditzen? Niri zugarri gustatu zitzaidan azkeneko mezua, Carmele Jaio idazle gisa izugarri gustatzen zait, baina mezuak ere etzuen ezer galtzeko, ezta? Nik uste korrika badela. Azkenean herri honen simbolo bat, martxan dagoen herriarena, nekaezina dena, geldiezina dena, eta mezuak azken batean identitateari egiten dio referentzia. Euskara bada, munduan egoteko modu bat, mundua bera ulertzeko modu bat, eta berak mezuan jasotzen zuen bezala, hitzekin eta gorputzekin egiten dena, ezta? Ezta soilik komunikazio tresna bat, baizik eta gure identitatearen parte handi bat. Eta, gero nik behintzate azmarratuko nukeen beste mezu bat bada etiketa kalde batera usteko beharra, denok garela. Euskaldun berriak lasterketa honetan, etxean euskara jaso ezin izan dugunok, eta ikastolan kasontan nire kasuan behintzate euskara jaso dugunok, beti arazo izan dugu, ez? Gure burua etiketatzeko momentuan, eta hori ere gustatu litzaidan, ezta? Denak gara beharrezko, euskarak aurrera egin dezan. Eta denak euskaldun, eta kitxo. Beno, korrikakoak alde batera utzita, begiradak orain igandean, aberrigunean jarrita dituzue, aurtengoa efemeridade bat gogoratuz egingo duzue gainera, Amaiurko Gazteluan izandako bataia gogoan, zer suposatu zuen bataia horrek Euskal Herriarentzat? Nik esango nuke herri honek bizirauteko eta bere buru jabetzaren alde borroka egiteko, adibidea dela, ezta? Herri honek oztopo borroka egin izan du bere historia guztien zehar, bere
buru jabetza mantentzeko, bere hizkuntza mantentzeko, bere identitatea, bere izaera bera mantentzeko, eta hori da Maiurko gazteluak ematen digune adibidea, ezta? Nik esango nuke 500 urte atzera begira jarri garela, baina ez iragana errepikatzeko, etorkizunarekitzeko baizik, ezta? Nafarroko erreino edo Nafar estatua izan da Euskal Herriko lurraldeek izan duten egitura juridiko administratibo nagusia, eta orain dela 500 urte hori galdu zen arren, herri honek aurrera egin du, herri hau bizirik dago, geure hizkuntza euskara bizirik dago, borroka horrek beste modu batzuetan ere aurrera egin duelako, eta nik uste aurtengoa berri egunak badaukala berezitasun hori, ez da bakarrik gainera Amaiurko aferaren urte urrena, ez ezagunaztu, eta Nafarroaren ikuspegitik behintzat orain dela 40 urte ere onartu zela egun Nafarroak daukan estatus juridiko administratiboa, lorazna edo foru hobetzea, eta ez zuzen, orain dela 40 urte elitek hartu zuten erabaki hori izan zela neurri haundi batean Nafarroa gainontzeko euskal lurraldeetatik aldentzeko, ezta? Eta gaur daño, historian zehar izan ditugun gertaera hoiek eragina izan dute, baina dozen kasutan eta batzuek Nafarroan bereziki sektore politiko eta mediatiko jakin batzuek Euskal Herria kontzeptua bera inperseguitua daukaten honetan, nik uste aurtengo aberri egunean argi eta garbi erakutsi behar diogula, Iruña dela Euskal Herriko hiriburua, Euskal Herria bizirik dagoela, eta euskaldunok ez gatozela inondik, baizik eta euskal herritarrak garela Nafar izateagatik. Aldarria argia beraz, aberri egunari begira, Amaiurrera itzuliz, edo nolabait berriro aipamena eginez, urtetan zehar esan diteke ezkutatu egin nahi izan den simboloa dela Amaiurkoa, gaurkotasunetik begiratuta, borroka haietatik, defentsa hartatik, zein arrasto geratzen dela esango zenuke, eta zergatik da garrantzitsua, gertaturiko ura gogoratzea EH Bildurentzat? Esan bezala iragana, egun bizi dugun errealitatea orainaldi interpretatzea eta etorkizunaren alde borrokan jarraitzea burujabetzaren berreskurapen prozesu horretan eskatzen duelako ere nondik gatozen ulertzea, ezta? Urtetan bizi izan dugu historia esaten da, ezta? Historia garaileek kontatzen dutela edo behintzat ala islatua gelditzen dela historiografian eta borroka ere izan da, ezta? Bai Nafar erreinuaren edo Nafar estatuaren izaerarei berari dagokiona edo Amaiurren gertatutakoaz eta anexioaren teoria izan da nagusi behintzat Nafar erregimenaren aldetik edo eskuin eremu horretatik bereziki anexioan jarri nahi izan da fokoa. Maiurko gazteluak konkista Nafar estatua euskal herritarrak konkistatuak izan ginen. Ez ginen gure kabuz anexionatu, ez ginen paktuaren teoria horretan nahi gaituzten hoien aurrean, argi eta garbi izan behar dugu, borroka itzela egin zutela hainbat eta hainbat Nafarrek, eta gaur daino iritsi dela borrokarako grina hori, ezta? Arrastoak, gaur egun, milaka eta milaka Nafar garela geure buru jabetza berreskuratu nahi dugunok, milaka eta milaka garela geure izaera, euskal izaera, Nafar izaera hori nahi duten moduan ulertzen ez duguna, baizik eta 21. mendeko Nafarrok etorkizun hobea nahi dugula eta buru jabetza berreskuratu nahi dugula. Inork pentsalezake duela 500 urte gertatutako bataia batek akaso ez duela zer ikusirik egungo errealitatearekin, zer esango zenuke horren aurrean?
bueno, ba, edozein herrik badaukala iragana, eta esan bezala, eta berriro diot, kontua ez da iragana errepikatzea, baina herri hau bada, beste batzuk izan zirelako, eta izango da, etorkizunean aurrerantzean ere bagarelako orain, ez da? Beraz, bueno, ba nik uste geure historiari ezin diogula muzin egin, historiak azken batean herriak eraikitzen ditu, izaera eman digu, hizkuntza eman digu, eta bueno, ba esan bezala, iruditzen zait alako efemeride importante bat gogoratzeak ematen digula aurrera begiratzeko, ba, beste perspektiba bat ere. Eta gaur gaurkoz 2022 honetan, bueno, esan liteke maila batean burujabetza, erabakitzeko eskubidea urrun daudela nolabait, baina aldarrikatu izan duzue pandemian zehar zer esanik ez, ezinbestekoa ere badela, ez da, burujabetza hori, nola uztartu beharrezko izaera hori, eta akaso bueno, urrun dagoela dirudien baieztapen hori? Bueno, ba, zerbait, eta pandemia, bi urteko pandemia bat izi dugun hontan, panik uste inoiz baino ageriago gelditu dela inbat eta inbat herritarren begietara, zer den burujabetzarik ez izatea eta ze ondorio dituen herritarrentzako, ezta? Erabakiak beste batzuk hartzen dizkigute, erabakiak ezin hartu izatea geure bizitzan eragina daukan guztian beste batzuek erabakitzeak ondorio latzak ekartzen dituelako, eta pandemian ikusi dugu, ezta? Eta horrek eragina izan du, bai osasun sistemen kudeaketan, izan du jendarteak bueno, ba, behar izan dituen baliabideak esleitzeko momentuan, eta azken urteotan, bueno, ba, oso nabarmena izan du, ezta? Nafarrotik begiratuta, hainbat eta hainbat lege bertan berautzi dizkigute Auzitegi Nazionalean, herritarren eskubideak hain zuzen, herritarren eskubideak bermatzeko edo hoiek asetzeko legeak ziren neurri handi batean, etxe bizitzari lotutakoak, osasun eskubideari lotutakoak, eta hori da, azkenean burujabetza faltak dakarkiguna, hori gari batean galdu zen, jarraitzen dugu batzuek borrokan hori berreskuratzeko nahian, eta kontestu honetan eta munduari begiratzen baldin badiogu, bueno, ba burujabetzaren aldarria, autodeterminazio eskubidea aldarrikatzea eta hori gauzatzeko bidea eraikitzen jarraitzea, baino iz baino gaurkotasun handiagoa dauka, ezta? Momentu hontan, bueno, ba badago mundua zeharkatzen duen eta Espainiar estatuari begiratzen baldin badiogu, bueno, ba krisi estruktural itzelean bizi gara edo krisi anitzen metaketa horretan, eta egun Euskal Herriak berak dituen erronka itzelei aurre egiteko burujabetzaren beharra agerikoa da, ba, erronka sozialak, jendartea babesteko erronkei buruz ari baldin bagara, erronka ekologikoa eta transizioa egiteko moduari dagokionez, momentu hontan erabakiak geure esku izateak, bueno, ba, bestelako berme batzuk emango lizkieke herritarrei, eta horri eman behar diogu momentu honetan garrantzia eta lehentasuna. Eta burujabetza hori lortzeko, hain justu euskal eredua aurkeztu berri duzue Bilbon, esan duzue aliantzak beharrezkoak izango direla, nolabait ezin duela EH Bilduk bidea bakarrik egin, ez da? Ba, nik uste agerikoa dela, Euskal Herriak gainontzeko munduari erreparatuta ere, ba, gainontzeko herriek dituzten erronka berberak ditugula. Segurazki arlo batzuetan aukera handiagoak daukagu, ditugu, geure izaerari lotutakoak, geure historiari lotutakoak, ez zuzen, askotan eta historian zehar ikusi dugulako eta demostratu dugulako energia kolektibo eta komunitario izugarria daukala herri honek, lehen korrikaz ari ginen, ez da? Ba, korrika ere bada horren erakusle.
Beraz, bueno, ba, herri gisa aurrean ditugun erronka itzel horiei aurre egiteko elkarlana, auzolana, sinergiak biltzea da ezinbestekoa. Eraldaketa sakonak egin behar dira eta ambizio horrekin, bueno, ba, euskal eredua deitu dugun marko bat, proposamen orokor bat egin dugu, baina hori argi eta garbi jendartearekin batera eta hainbat eta hainbat eragilerekin batera egiteko bide bata. Eta hori da, EH Bildutik egin dugun proposamena. Eragileak aipatu dituzu, apur bat, aliantza horiek, elkarlan hori, norekin gauzatu beharko litzateke? Bueno, planteatzen duguna da, herri honek behar dituela soluzio berriak, eta soluzio berriak emateko, gehiengo berriak eta lidergo berriak behar direla. Ohituta gaude politika egiteko modu jakin batera, instituzioak gobernatzeko modu jakin batera, baina geuke fokoa jarri denuen esate baterako municipalismoan, ezta? Udalgintzan ditugun hainbat eta hainbat eredu, hainbat eta hainbat esperientziak erakusten digute herritarrekin aurrera egiten denean, herritarren parte hartzea benetan eta modu efektiboan bermatzen denean, jendartearen sektore anitzekin lan egiten denean, gauzak beste modu batean egin daitezkela, eta beraz hori gainontzeko instituzioetara zabaltzea, ezberdin pentsatzen duen jendearen artean ere minimo komun horiek identifikatuz eta kezka berberak konpartitzen ditugune ezberdinen artean ere aurrera egiteko beste aukera batzuk sor daitezkela. Eta hori da, momentu hontan inoiz baino beharrezkoagoa dena, eta hori da egiten dugun eskaintza. Beharrezkoa diozue, izan ere garaizaiak ere bizitzen ari gara, baina egungo agintariei esan diezue, bakarrik ari direla, berandu goaz nolabait aliantzak eraikitzari dagokionean? Bueno, berandu goaz ari direlako gauza asko gertatzen, ezta? Mundua etengabe aldatzen ari da eta benetan azkartze historiko baten aurrean gaude, hori orain dela urte batzugia ari gara mai gaineratzen behin eta berriro, eta berandu goaz segurazki erronka ekologikoari benetan eta berme guztiz aurre egiteko, berandu goaz jendartearen pobretze masibo horren aurrean politikak egiteko, eta berandu izan daiteke era berean, herri gisa ditugune erronkei modu bateratuan erantzuteko, hori pentsa dezakete batzuek, baina dozen kasutan berandu baino lehen ekin behar zaio ambizio guztiz eraldaketa sakonei, bestela benetan kapitalismoak eta egungo sistemak eta autoritarismoaren gorakadak eta jendartearen individualismorako joera horrek aurrera egingo du. Eta hori da Euskal Herriak eta Euskal Herritik saihestu beharko genukena, baina horretarako diagnostiko konpartitu bat egitetik abiatu behar dugu. Eta hori da momentu honetan urgentzia daukana. Eta EH Bilduk badu horretarako borondatea, ziur igandean indar berritu ere egingo dela nolabait, bide horretan aurrera jarraitzeko. Ederki joan dadila aberri eguna, igande honetan Iruñean, Bagartxo Ruiz, EH Bildu, eskarrik asko. Mila esker zuei.